Gaueko 12:13 Frantziako selekzioa gizonezkoen futboleko munduko txapelketako finalerdietan izango da. 2-0 irabazi dio Marokori Bostonen estatu batuetan jokatutako final laurdenetan, eta honen bestez Didier Deschamsek zuzentzen duen taldea izango da finalerdietan arituko den lehen taldea. Gogora ezagun, final 8renetan batetik Frantziak oraintxe esango dizuet. Paraguairi irabazi ziola eta Marokok berriz Kanadari, utxeta bat Frantziak, utxeta 3 Marokok. Horiek horrela, Didier Deschamps eta Mohamed Ouhabi entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik, Frantzian Mañan izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Kundek jokatu du eskuinetik, Dinek ezkerretik, Upamecano eta Saliba izan dira atzealdearen erdialdean, Konek eta Rabiotek osatu dute euskarri bikoitza, Olise izan da erdi-puntan, eskuinetik Ousmane Dembele jokatu du, ezkerretik Desire Douek eta puntan Kylian Mbappé izan da. Marokoren aldetik berriz, Bono izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Arrafek kapitaina jokatu du eskuinetik, ez dugu esan, baina Frantziako kapitaina gaurkoan ere Kylian Mbappé izan da. Salaedinek jokatu du ezkerretik, Mazraoui eta Diop izan dira atzealdearen erdialdean, Elainauik eta Bouadik jokatu dute euskarri bikoitzean, Ounahi izan da erdipuntan, eskuinetik Brahime jokatu du, ezkerretik Talbik eta puntan El Kanous izan da. Epailea Facundo Tello Argentinakoa izan da, Hernan Mastrangelok lagundu dio barrean, eta partida hasieratik Frantziak kontrolpean eduki du. Ez zait iruditzen Marokok gaurko norgehiagoka honetan irakurketa egokia egin duenik, inondik inora ere eta inongo momentutan. Egia da, hasiera batean ere Frantzia favorito garbia zen, partida hau irabazi eta finalerdietara sailkatzeko, baina Marokok iruditzen zait, eta ni uste orokorra dela, baditu baliabideak horri aurre egiteko, eta horren aurrean futbol hobe bat proposatzeko, ez? Erasoan baditu jokalariak, erasokorrak, izkin egiteko gaitasuna dutenak, baina gaurkoan ez du lortu hasieratik Frantziak bere aldera eraman du norgehiagoka, baloiaren jabetza Didier Deschampsen jokalarientzat izan da, eta behin eta berriro mehatxatu du, eta gaurkoan gainera Frantziak Paraguairen aurka ez bezala zuloak errazago aurkitu ditu, eta hori funtsezkoa izan da, ez? Deschampsen taldearentzat, oiarrentzat, eta 25. minutuan iritsi da partidako lehen aukera garbia, kasu honetan Mazraouik zangotrabatu egin du Kylian Mbappé, Facundo Tellok ez du bitan pentsatu eta zuzenean penaltia adierazi du, penalti argia izan da, Kylian Mbappé bai baitzioan alboko marra bilatu eta baloi hori erdiratzera, eta Mazraoui saiatu da baloiari emate, baina azkenerako aipatu dugun moduan Frantziako izarra zangotrabatu du, eta Kylian Mbappek penaltia huts egin du. Eskuinaldera bota dio Bonori, gaizki, ez da ongi botatako penaltia izan, gainera Bonok asmatu egin du, badakigu penaltietan trebea dela, Marokoko atezaina, eta gaurkoan ere erakutsi du edozein modutara ezin zaiola bota atezain honi, bestela hori larrutik ordaintzen du aurrelariak. Eta alde horretatik Frantzia askoz ere gehiago izaten ari zen, eta gaurkoan gainera zuloak ikusi dituen honetan ikusi dugu, bai batez ere ezkerraldetik, baina baita eskuinaldetik ere bi hegaletatik erdiraketa ugari egiten, erdiraketa itxiak batez ere Frantziako selekzioa, hor badakigu goitik eta jokalari onak dituztela, eta Marokoko atzealdeari nolabait min egin nahian edo,
baina lehen zatian aukera garbiak izan dituzte, Bonok atera ditu, baloi batzuk, eta bono izan da, lehen zatian Marokori eutsi dion, Marokoren zutarriari eutsi dion jokalaria, inongo zalantzari gabe gainera, Yasin Bono izan da, eta aldatu beharra zeukan, errotik aldatu beharra zeuzkan gauzak Marokok bigarren zatian, ez baitu lehen zati bat ere ona egin, aipatu dugun moduan erasoan ez du ezertxo ere proposatu, atzealdean Kamu zibili da, Frantzia gehiago izan da, naiz eta ez duen asmatu, eta albisterik onena batetik Bonok sekulako lehen zati egin duela, eta bestetik Frantzia ere etzebilela fin, baina partidaren erritmoa eurek ezarri dute, eta bigarren zatian ere hala izan da. Frantziak bere erritmoa ezarri du, Kylian Mbappé ikusi dugu beste askotan bezala, naiz eta hasiera batean puntako erreferentzia bera den Frantziako aurrelaria, gaurkoan ikusi dugu nola bere aldetik behintzat eskuin aldetik, ezkerralde horretatik askoz ere gehiago agertu dela. Gaurkoan faltan bota dudan jokalaria Michael Olise izan da. Beti ezin da, distira berdina erakutsi, baina orain arte bera izan da Kylian Mbapperekin batera desberdintasun gehien markatu dituen jokalaria. Eta gaurkoan niri iruditzen zait Frantziak gol gehiago ez sartzearen edo abagune garbiagoak ez sortzearen arrazoietako bat Michael Oliseek ez duela beste egunetan egin duen norgehiagoka egin. Beste egunetan ikusi dugu askoz ere gehiago izkin egiten, askoz ere gehiago kanpotik barnek aldera sartzen, baloiak gehiago eskatzen, gaurkoan askoz postuan gehiago finkatu dela iruditu zait Olise, eta hori Frantziak nabaritu du batez ere mugimenduan, eta Marokoko atzelariak desordenatzerako garaian, naiz eta gaurkoan ere atzealdean bigun xamar ibili diren Marokokoak. Eta 60. Minutuan, iritsi da partidako lehen gola, hain zuzen ere Desire Duek Kylian Mbapperi eman dio baloia, eta honek area kanpotik maixuki haze efektoa eman dio baloiari. Yasin Bono saiatu da baloiera iriste, baina ez du inondik inora ere lortu, bikaina izan baita jaurtik, eta Frantziaren partidako lehen gola izan da, merezimenduz sartutako gola, gainera, lehen zatian abixatu dute, penaltia utxe egin dute, bigarren zatian Marokok ez du errotik zerbait aldatu behar zuenean ezer aldatu, eta horren ondoren Kylian Mbappek Frantziak hainbeste desio zuen gol hori erdietsi du. Baina ez da horra amaitu, gaurko golfesta izan ere, 66. Minutuan, jada Maroko erabate besoak jaitsita eta kolpea hartuta zela, kolpe hori baliatuz, Mbappek Dembéleri eman dio baloia, eta honek ere areaz kanpotik sekulako gola egin du, taldeko bi izar nagusiek esango dugu ez, Kylian Mbappé taldeko izar nagusia, eta Ousmane Dembélé egungo urrezko baloiak, biak alabiak izan dira gaurkoan protagonista, behar bada Frantziak gehien behar zuen unean, ze badakigu alako norgehiagoketan askotan 60-65 minutura oraindik ere golik erdietsi gabe heltzen bazara, gero zenbat kostatzen den aurkariaren atzealde hori haustea, aurkariak ere zuk golik sartu ez duzunean badakielako beste alternatiba bat bilatzeko oraindik garaiz dagoela, baina Frantziak berehala bota dio hor dagoa Marokori, eta horren ondorioz Ousmane Dembélek 2-0 ezarri du, eta egia esan hortxe amaitu da partida. Hortikan aurrera ere Frantziak gehiago izaten jarraitu du, 3. golaren bila ere joan da, eta albistea 77. Minutuan iritsi da, hain zuzen ere Kylian Mbappek arazo muskularren ondorioz zelaia utzi behar izan baitu,
ez zait iruditzen finalerdiak jokatzeko arazorik izango duenik, baina Dechampsek norgehiagoka dagoeneko 2-0 eta erabakita zegoela ikusita, logikoa den moduan aldatzea erabaki du, eta halaxe izan da. Aldatu egin du, Mateta atera da, Mateta erreferentzia nagusia da, goian areako jokalaria, eta izan du aukeraren bat edo beste, Duere kendu du Barkolaren ordez, baina jokalariei atseden emateagatik, batez ere Dechampsek, gainontzean horrelaxe amaitu da partida, 2-0, eta apur bat balorazio orokor bat egiten hasita Frantzia on bat ikusi dugu, behar bada zehaztasuna falta izan zaiona partida hasiera horretan, baina behin eta berriro aukerak sortzeko tresna izan da inongo ezbairi gabe, gaurkoan Frantzia behin eta berriro sortu ditu aukerak, alde batetik ez bazen bestetik saiatzen ziren, beti sortzen zituzten, beti lortu dute edo ia une oro nahi izan dutenean Marokoren area zapaltzea, eta aldiz Marokoren planteamendua eta norgehiagoka ahazteko modukoak izan dira gaurkoan, gehiagorako taldea badaukalako Marokok, baina ez du lortu gaur orain arte behar bada islatutako hori zelaian islatzea, orain arte erakutsitakoa barkatu zelaian islatzea, eta horren ondorioz etxera joatea egokitu zaie final laurdenetan ikusiko dugu, gaur jada gaueko 12 direlako, Espainiak eta Belgikak eta Espainiak jokatuko dute final laurdenetako bigarren norgehiagoka, eta hortik aterako da Frantziaren final erdietako aurkaria. Noski, norgehiagoka horren analisia ere hemen kirolunean izango duzue gero. Gogoratu, Frantziak 2, Marokok huts Bostonen